Hurrengo amurreko jaietarako duen planteamenduaren orkezpen publikoa egin du Otzemeak talde feministak. Gaur bilera ireki bat egin dugu Amurrioko jaiei begira, hirugarren urtez Otzemeak talde feministak protokoloa martxan jarri duelako. Eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun, jai herrikoien barnean dauden gainontzeko eragileekin eta bereziki Amurrioko jai kuadrilekin konpartitzea protokolo hau, beraiek ere parte garrantzitsua direlako jaietan eta bereziki Amurrioko kuadrilak direlako jaietan gehien eragiten duten subjektuak eta horregatik protokoloaren parte izatea oso garrantzitua iruditzen zaigu jai herrikoien bestelako eragileekin batera eta horiekin konpartitu izan dugu gaur protokoloa aurrera atera alizateko. Eta bereziki aurkezten dugun protokolo honek hiru ardatz nagusi izango ditu. Alde batetik prebentzioa, bestetik erantzun soziala eta azkenik emakumeak jaietan subjektu garrantzitsu izateko ahalduntze horren adierazpena egitea. Hiru fronteetan lehenengoa uste dugu, ez? Izan behar dela apur bat prebentzio eta kontzientziazio lan hori egitea, bai jaietan eragiten duten subjektu ezberdinekin eta jaigune ezberdinetan ere bai, ez? Bai txosnagunean, baina baita herriko kaleetan, plazetan, baita tabernan ezberdinetan ere bai. Eta horretarako batez ere hori, bitarteko ezberdinak aterako ditugu, bai kuinak, kartelak eta erasoak identifikatzeko, ez? Gida moduko bat eta horretaz gain, ez? 24 orduz martxan egongo den telefono zenbaki bat jarriko dugu ere bai protokoloaren parte bezala. Telefono zenbaki hau eskualdeko Aiaraldeko mugimendu feministaren telefonoa izango da. Urduñako 8 maiotan ja martxan jarri zen, Amurrion eta Laudion ere eskura egongo dena, hori. Eta apur bat telefono horren funtzioa badat erasoak identifikatzea, erasoen aurrean apur bat babes bat eta tresna batzuk eskaintzea eta gerora ere bai erantzun soziala aktibatzea horrela baloratuko balitz. Orduan apur bat gaurko ariketa izan da konpartitzea jende ezberdinarekin, jaietan zehar ere bai txosnagunean txandalari guztiekin konpartitzen da, tabernetan ere bai informazioa utziko dugu eta apur bat hori da protokoloa horrela labur azalduta. Eta gero horretaz gain, azken frontea edo bazen, ez? Emakumeok ere bai, ez? Sujetu bezala jaietan daukagun presentziaren adierazpen bat egitea. Horretarako abuztuaren 12an dela Txupinazoaren egunean egingo dugu gaueko 10:30etan txosnagunetik hasiko den manifestazio bat eta apur bat hori autodefentsa feministaren lelopean.